Gabon guztioi, bai Durangoko landako gunera etorri zarien guztioi eta baita Euskal Telebistatik jarraitzen ari zarien guztioi. Ongi etorriak txistu kontzertu honetara, 27. aurtengoa. Aurten be, Silbo Berrik ongi etorria egiten dizue. Artearen adierazpen asko erakutsitako bideak behintzat plazaratzeko. Eta momentu honetan, aniztasun hori erakutsiko dugu. Aniztasuna instrumentuen aldetik, aniztasuna musikaren aldetik, aniztasuna dantzen aldetik. Eta kontzertu honi hasiera emateko, eman diezaio ongi etorria zuzendariari, Alitz Labradorri. Alitz, mesedez.
Jon Etxandiaren Izan baikor abestira joko dugu orain. Swing korala dauka abesti honek, eta urtero hainbat aholku eskaintzen ditugu, oraingoan ere ez gara salbuespen. Eta hitz gutxitan bizi bizitza baikortasunez eta gozatu bizitzako momentu bakoitza. Jon Etxandia, eskerrik asko baikortasun hau gugana ekartzeagaitik. Txalo bero bat berari. Eta bai, baikorrak izango gara, ez da Aritz? Aurrera, izan baikor.